Igor Genua, ez dakigu min hartu duen edo. Ez, Igor Genua behatziak duen postuan jarri da, uztartze erdian, eta beraz, Matin Kolladoren ordez. Hemen eskuinera jokatzen nahi Sanboiana, eskuine galetik, marraren parean, Sanboianak egin du aldaketetako bat izan da 22 zenbakidun jokalaria, eta harrek balioari eutsi dio, orain Tinko Amirane Txitsua, Georgiarra, balioari eutsi, uztartze iregi eta zigolkopea Hernaniren kontra. Eta behar bada, 10 metroak ez errespetatzeagatik, beste zigolkolpe bat, eta gainera arriskua txartel horia ateratzeko. Epaileak deitu egin du Hernaniko jokalaria, eta txartel hori atera du, behar bada zigolkolpea apropos egiteagatik, eta 10 minuturako Kepa Mijangos kanpora. Behar bada 10 metro errespetatzeagatik apropos, behintzat nahita egindako zigolkolpea adierazi du epaileak, eta Kepa Mijangos kanpora 10 minutuz. 14 jokalari, lehen kostatari ginen jokatzen, eta orain bat gutxiago, tuneltxotik, bi aurrelarikoen artean sortzen du tuneltxo horretatik, pasabidetik esango genuke, eta erori egin dira lehen erroak, baina epaileak ez du adierazi ezer. Etor Gatzia, berala jaso nahi zuen baloia, Igor Genua piki bat eutsi dio, eta hor sortu dalako. Liskar txiki bat. Ez dena areagotu. Dena aipatu dizugu, datorren jardunaldian, 5. Hernani Valladoliden jokatu beharko duela, talde zaila El Salvador, Valladolideko azken urte hauetan nagusitasunez ari dena, edo behintzate lehen postuetan, txapelketak irabazi ditu. Baina hori, okerrik ezpada, nik daukadan datuen arabera, azaroren 19an jokatuko da, El Salvadorrek Europako lehiaketa duelako. Sanboiana berriz, etxea jokatuko Cisnerosen kontra, hauek denak urriaren 23an, Getxo Barcelona, Alcobendas Braquesos, Ampordicia Ciencias, eta Santander, Bazko Independiente Santander, Bizkaia Gernika 23an. Aizue, eta barazkiak behar dituzuela gaurko bazkaria edo urrengo egunetako bazkariak eta afariak jartzeko, otorduak egiteko, arbiatzu barazkiak dituzue, aukeran, seguru gaude, barazki osasuntsuak eta freskoak erosi ahal izango dituzuela. Esan bezala, Arriatzu barazkiak lantegia. Eta autoekin ere nahi baduzue begiratu, autoa konpondu, autoa erosi, hor duzue Auto Suezia. Sanboiana berriro erasoan, eta Erne, ensego lerrotik oso gertu diardutelako Kataluniarrek, 5 metrorain zuzen horrein uztartzela osatuta, 7. ensegua hel daiteke, Hernaniarrek ala ere defentsa bultzaka, baina baloia Sanboitarrak Kataluniarra dute, azken momentuan epaileak Hernaniren aldea adierazi du uztartze geldoa. Bistan da, kirol jarduera askotan bezala, Gipuzkoako Diputazioa Foru Aldundia beti laguntzaile, era desberdinetan. Baina, kontuan hartu errubian ere, bizitzako edozein arlotan, egunero, euskaraz mintza, bizi eta euskaraz egin Hernani eta Euskal Herriko leku guztietan. Hernani Igor Genua baloiaren jabe, amaitzear da partida,